Eta porru saldarako osagai nagusia noski porrua. Porrua ezin falta. Eta esan dizudan moduan, hau nire estiloan da. Uste dut ia zero inuela porru salda bat hemen, eta berrio erakutziko, bueno, berrio ingo izue, baina kasu honetan, ez da bezala, txerri saieskiarekin. Nola egiten dut nik porru salda, azelgak, espinakak, lekapatatak, nire etxian denak berdin egin jot. Aurrena, lapiko bat, urakin, ero saldarekin. Salda izan ezkero, barazki salda bat, ero aragi salda bat, erabili. Ero bestela, zeatik ez. Olako pastilla karratu egitako bat erabilen edo duzue, erabili. Kipula hasieratik bertara, eta txerri saieski ere bertara. Flasta. Eta utzi irakiten. Honekoin, gutxi gora era, egiten duanean, txerri saieski gabe, kipula uste modu bakarrik, usten du kipula bera bakarrik osorik, txikitu gabe ez ezer. Osorik, 10 minutu erolan irakiten. Tardatzen dudana, gutxi gora bera, orain porruak txikitzen, azenarioa txikitzen, eta hori tardatzen dudana. 10 minutu da mazkinean, saieski izatera igual 15 utziko jo. Baina behin, hortako martxan jarri beharko da. Zaten honik, ez duela irekiten. Martxan, lehen jarri du nahi eta ura irakiten topera. Bueno, oin. Berriro. Lapiko urarekin, sutan, eta hemen salda, ero nahi duzuena. Kipula bertara, lapiko hortan botako dugu saieski ere bai, eta ordu laurde matero utziko du irakiten. Gero, porru patatak egiteko, nik bai porrua mosten dudala zati lodita. Normalian holan tamaino ontakoak, holan lodia, gustatzen zait porrua ikustia. Tas. Eta hor bai gustatzen zait, aurrena, agian igual salda egiten dut iskinatean inda, eta porrua pixkat, gustatzen zait, erregostea, oliba on batekin. Bea, teknik hau, nik uste dut askoz, errexagoa dela, eta goxua geratzen da. Porru saldarako beti, nik, bentsat, porrua eta zenaria ondo txikituta. Errezeta pila bat daude, nik errezeta zarretan egon naiz begiratzen, eta uste dut, liburu guztietatik baten ikusi duela bakarrik azenaria botatzen diotela porru saldari. Eta nire alabak esango zuen, aita ikustezu, ze bera, azenario gero jate ito, baina horri biltzen da ez zait. Kentzen, bukar arte usten da, ero, burrukan, errezetetan ez da gertzen azenarioa. Bani, azenarioak gustatzen zait zematen diolako goxo puntu bat. Eta lekai botatzen diet, espinakai botatzen diet, porruari botatzen diot, eta esan bezala denak era berdinan ite ditut, eta hemen, eta 500 lagunentzako suatzako guartean egiten dituenean lekapatatak, ero olako gauzak, berdina, fabriketan lan induanean, jatetxetan, eguneko menuan da, beti berdin. Ura kipulakin hor irakiten, eta esan bezala salda bat bada hobe, eta gero bota berrian barazkia bota, lekak baldin badie, denbora gutxio behar dutenez, kipula hori gehiago usten dut hori irakiten. Nik nahi duena da, kipula hori ondo egosita geratu behar da. Ze bukaeran, inda dauzkadanean ingo duena da, kipula hori atera, baratxuri atal pare batekin ingo dut olako erregosiko ditut, refrito bat ingo dut, kipulari gehituko diot, eta ero birrindu ingo dut. Eta hori gehituko diot porru saldari. Eta ematen dion puntua, ni iruditzen zaiz zora harre. Nire amari ordea, baratxuia hainbeste zain noiz gustatzen, kejatu ikena. Baina guztu jaten du, Gero, gure ama hortan, baina, bueno, kejatu beti kejatu gara. Eta hau da, modu errez bat, betiko gauza bat, jateko, beldurrik ez izateko, sukaldean sartzera eta kozinatu. Eta animatu gauza berriak probatzen, oin guk probatu behar dugu moduan. Asmatu dute orain, 80 urte ondoren, hor Suitzako badago txokolategi ospetsu bat, barri kale bat, barri kale bot, olakon bat. Aurkitu dute, eta dana txundituta geratu dute, Shanghai indute, Shanghai, Alberto ez da, Shanghai esan behar dela. Shanghai indute aurkezpena, eta aurkitu dute txokolate larrosa bat. Beti izan dugu txokolate beltza, benetan izan beharko zena, o esne azukre gutxi daukana, gero txokolatea esneduna, gero daukagu
txokolate txuria, niretzako ez dela txokolatea eta litzaioke holan ditu behar. Eta orain, laugarren egau, txokolate arrosa. Eta hau aurkitute, 10 urte ibili direla lan egiten, eta hau Costa de Marfil, Ecuador da Brasilen ero aurkitu dute. Eta Rubi izena jarri diote, txokolate honi. Eta, bueno, bideo baten agertzen da, eta kuriosua da, da arroxa da, kolore olako gorriska dauka, dira olako leka batzuk, gorriska kolorekoak, eta orain agertu da. Nik ez daite, zerbait komertziala da, ero benetan izango da agian, benetan izango da, nik pentsatu nahi dut, benetan dela hori aurkitu dutela, baina gaur egun, oso arraro egiten zait, utzi dute kafesnia berutzen da. Gaur egun dena dakiula, ero, bueno, ez dait, gauza asko gutxi eskapatzen zaizkiula, oin aurkitzea horrelako txokolate bat, eta, bueno, egia esan probatzeko desiatzen, zangain inzuten aurkezpen hortan, aurkeztu ziren sukaldari ospetsuak, kasetariak, eta, bueno, osterabitzan munduko jente famatuan nire deitu ziaten, baina ezin izan nuen ez da, zer naukan kompromisoa naukan hemen. Hor dizin neon, gazta lehiaketan, da ezin izan nuen jun, lehenko preferentzia daude, noski. Eta, ibili ziren, eta, bueno, bideoan, polita. Beste zerbait gehiago, gure mairako. Zapore aldetik, eta ez dugu jartzen ezer. Berdin goxua den, ero itxura eta hori berdina duka, Hartzen diolako pasteltxo batzuk, horrekin bustita gainetik, kakao horrekin, eta bitxia behintzat bada, hainbat gauza bezala. Torriko dira, sukaldari handien asmakizunak eta postre horrekin, laizter seguruenik, botako diote espeletako piperra. Atzo etxausikoak erakutsi ziguten. Espeletako piperra, ze produktu ona den, eta... Baina, ontzia, atzo uste, ez dakit hemen bat utzi zidaten, eta nun utzi duen. Den ibili naiz, lapei botatzeko izan naiz, baina, gero behiratut errezeta ondo eta pipertxo izeroan, pipertxo izeroak izan da piperminakin. Baina, varianteak beti inaldira, Nik uste esaten dudan moduan, plater asko asmatzen dituztenean, izaten da etxian osagaien falta, beste zerbait bota, eta hortik asmatzen dana. Porrua listo. Azenario pareoa botako izkiot honek ederra dira. Eta ero patatak. Patatekin gaur egun, eta zenbat jentek galdetzen dira zu, ze patata erabili frigitzeko, o zer. Gaur egun, juten gara dendetara, eta handa euskate karteloa jarrita, ero poltzan esartzen dituzte. Patata frigitzeko, patata erregosteko, patata purea egiteko. Nik, frigitzeko, zeinek aukeratuko nituz? Horrek sarrena dauzkagunan, sabaian ja, urte guztikoak ez dizute esango, baina, oie, pixka ja lehortuta daudenak, frigitzeko nietzako oie dio benak. Ez, horrek, kristoan, begiak eta euskaten aian, sustarrak eta ia bisiri daudenak, uste gula sabaian sagua dabiltzala eta ez patata diela, bata eta bestea korrika. Oiek ez, baina patata atzokolan pixka simurtuta daudenak, horrek nini frigitzeko oie gustatzen zaizkit. Eta ordea, oin patata berriero izango zana, almidoi gehiago daukana, honek lodituko diguna, erabiliko nituzke, leka patata batzuk egiteko, ero pure bat egiteko, patata horiek erabiliko nituzke. Baina esate dizuetan moduan, gaur egun, juten gara, dendetan edo supermerkatutan da, eta dauzkagu, 6-7 barietate ezberdin patatana, guarnizio moduan, frigitzeko, egosteko, danetik. Irakiten daukagu, jetxingo jo inzua, ekonomika daukasunak, baster batera. Hori, ekonomikakin lan induzuenak, seguro, zuetako askok, igual norbaitek suerte izan du jatetxen batean ekonomikakin lan itekoa, nik suerte hori izan dut, ero baserrian etxian ero izan dut duzu,
Eta bakizu, txapa ekonomikak, toki batean sua dagoen lekuan hor bixi-bixi goten zen, eta gero, bestia, iskinan, temperatura ezberdinak, hori izaten zen, gaur egungo gure 3 laua eta iskina batean zeuden, eta 6 eta hortik gora, zuan. Eta ja, P nahi bazen duen, power, esaten dana indarra, iriki eta jarrian zuan gainean, eta horri irakiten hasten zen, dena zeituan. Eta lapikoa dena balio zuten den. Ekonomikarako dena balio zuten. Gaur egon, industria baldin badaukazu, lapiko bat. Bestea badaukazu, beste lapiko mota bat. Sukalda aldatzen duzu, eta hori buruan euki, Egun batean etxean orain sua baldin badaukazu, zuen etxean sua, eta holako plaka bat jarri behar baduzu, kontutan izan, indukzioa jartzen baduzu, ero segun ze jarri behar duzu, edo zer lapikoak ez dizkizuetela balio, Eta aldatu, imarko dituzula lapiko guztik. Orduan hori bada kontutan izan beharko gauza bat. Ze lapikoak, behin erosita merezi du dirutxo bat gastatzea, eta indukziorako on batzuk erostia merkiak ez dira. Irauten dute gero, baina merkiak ez dira, baina kontutan eukin beharreko gauza bada. Bale, listo, azenarea. Oin berakatzak zurituko ditut, denbora pixkatitearen, honi usteko beste 3-4 minutu egosten. Eta gehitu ingo ditut bertara, porruak eta zenarioak. Hori utziko dugu gero, ordu erdiz, goxo ploplo egiten. Eta gero bukaeran, azkenean izango da, patata gehitzea. Eta patatakin, bakizu, gaur egun, gutxi gora bera, tamainan arabera, bakizu, segun zenbateko tamainan mozten dugun, beste ordu erditxo batekin, patata inde izango dunuke. Gero ja bakarrik geratuko zaigun. Kipulatara, baratxuri hauekin, inolako refrito errex bat, baratxuri, oliba olio txorrotada on batekin, beldur gabe, birrindu, dena bertarak egitu, eta listo. Gaurko bigarren errezeta, inda. Gustuzo, ja, saieskia, sartzen badigu labanan, seguruenik, biguntzen hasita egongo dala. Eta txerrikiak eta jan, nik ez dut esaten egunero jan behar direnik eta olakoak, baina gure harakinak eta bertako, honi falta zaio, baina honek beste 40 minutu gutxienez, 45 minutu gutxienez egon behar duenez irakiten, lasai, saiezki azkenean geratuko zaigula, hauan desegin egiten dara. Esan bezala, txerrikiak eta erabili, gaur egun gure harakinak eta bertako txerria eta ariria asko erabiltzen, baserritan da zenba jende da on txerrik eta jartzen ari dana, eta euskal txerria berreskuratzen ari gara. Eta gaur danak kontra daude, barrubetek eta ite dituzte aholkik eta kalidadeko kitzen ari dira. Eta neurria da kontua. Egunero, ez dugu jango olako aholkik eta txoixo jaten egunero eskara ibiliko. Baina neurrian, dena bezala, suposatzen dut tofua eta seitana eta olakoak egunero jan eskero be, zerbait izango dutela. Aspergarri izateaz aparte, egunero beti berdina jatea, nik uste dut batez ere buruan dako gogorra izan behar dela, hori, aspergarria dalako. Pentsa, egunero, angula jan beharra. Seguru? Azkenean askatuko ginela. Seguru. Hori bada, kontatu dut hemen inoiz. Eta berriro kontatu. Errege bati gertatu zitzaiona. Luis, eta dirugarrena, zeigarrena, arek laguna omen zeukan ero lagun asko izaten zituen, da maten apespikuak juntzan da bronka botazioan, haizu, errege jauna hau ezin da, holan ezin zela ibili, eta erregina hor daukazu, eta itxoiten, da mesedez, da parkatu, ez da berriro gertauko, eta bihar etorri baskaltzea gurea, gonbiatu itxe zaitxo, apespikua posi. Eta hurrengo egunean joan jateko, ara da junda, eta faisana jateko. Eta orduan omentzan faisana, gaur egon angula jatea bezala, ez? Obena. Janan, erregeekin guztua, eta besta izela. Hurrengo egunean hartu eta berriro, gonbiatu zila erregeat. Jun berriro jatea eta faisana. Apespikua posik.
urregunean berriro. Holan hilabete osoa, egunero faisanan jaten. Eta, ja, alako baten, apespikoa esan zion, aizu, nik eskartze izut, benetan detaile bada, eta niri gonbidatzia egunero eta hori, baina egunero beti faisana jan beharra, nahi berreina hartatzen zait. Eta azka, harek isilik behar. Egia da, hau ez da gaina, ez da txiste bat, benetan gertauzan, Bueno, patatan agaritzen da, hau berria dela. Patatak, bakizue, diru gutxi izan ezkero etxean, lehen garai batean egozan porru gutxiago eta patata gehiago. Eta patata tortillakin badago, anekdota bat hor, idatzi bat dago, non agertzen zen, esaten Nafarroko erresumako idatzi bat zen, Nafarroko iparraldeko, Nafarroko hegoaldeko etxeko Andriak artistak zirela patata tortilla egiten, ze beraiek, egiten zutena, arrautza gutxikin eta patata askokin oso patata tortilla goxuak egiten zituztela. Nafarroalde, goraldekoek arrautza gehiago zeuzkatela patata gutxio eta haiek xamurra beti atetzen zila, arrautza asko zeukaten. Baina hegoaldean patata asko zeukatela, baina arrautza gutxi. Eta hori da patata tortilla inguruan dauen aurreneko idatzietako bat. Eta hori esaten du. Hor beraldeko etxeko Andrak artistak ziela patata tortilleien, eta hortarako ibiltzen zutela patata gutxi, eta ez patata asko eta arrautza gutxi. Ja naztu itxen ez, horren beste egin. Bale, patata zurituta, hauek garbitu beti, patatak behin zuritu ondoren, ondo garbitu, eta ero txikitingo ditugu momentuan, ze badakizu bestela, belztu iten diela. Eta hauek gorde uretan, urez estalita, ondo garbituta daudenean. Baina aurrena, utziko du lapiko hori, ordu erdiz, hor irakiten goxo, eta behin irakita ja ordu erdi pasadanean, patata txikituko ditugu, eta lapikora, beste ordu erdi. Baina pausos jungo. Ala, majo, ointxe gatoz. Tamainoa, gero, batzuk egin dituztalako patata hondiek, bestatzu txikiagoak. Nik tamaino gustatzen zait, agoan sartzeko modua. Gero egia da, porru patatak jende asko goitura daukala, holan txikitzeko, baina... Eta hau bai da, klasiko bat, eguneko menuan jateko. Eta eguneko menua baina aipatuta, menua kontua, dator latinetik, minutua nahi dituela esan, txikia. Eta bauzan garai batean, denbora, eguneko menua jateko izan behar da beti zerbait jaskarra, erresa egunekoa, momentukoa, eta merkea aldala. Eta hortzik etortzen zen. Patatak, txikituta, porru salda, ikuste duzu ja hemen beste gorputz bat, hasia botatzen. Orain, gehitzen dizkigu patatak, bertara, eta tapa jarri, pixkatolan irekita, ni gustatzen zain lurruntzen juteko. Eta hori bai, zuek etxean jartzen alduzu gero extraktoria. Ni molestatu ditei pila bat usein, balkoiko batia ireki eta lehiua eta pixkat korrientia eta bizilaguna gero etxean egon bara porru salda usaila, baina ni usaio ero sarata horrek, bikotea sarratu egiten zaite, eta oin, beira, etxean lagun batekin hitz egiten, sukaldian obren bar zuela eta berak esaten zuen. Sukaldea gaur egun nola dauden modan horrek irekiak direna, inungo orma gabe eta salata bat. Nik ezingo nuke, gure etxean nik azkenean asko kozinatzen dut. Eta bai, oso polita da, baina egon gozan denbora guztian, hori, gaina egun baten diskusio hori bikoteakin izan nuen, bai, jartzeko eta ez da izeta. Bai, eta egon gozinen, denbora sofan, asal horia egozten manau, badaude gauzatzuk, asal horia, sardina batzuk. Egongo zinenan, sofan pelikula bat guztian, da sardina jaten. Sudurretik usai bat zukalde, sala guztian. Eta bai, orduan estraktori potentea bat jarri. Bai, nik estraktoria jartzen dut, zu telebizta ez zuen zuten guztua. Azkenean, etxean arabera, basta eta etxean asko kozinatzekoak, nik uste dut zukalde itxia izan bat daula, hobeto. Zukalde itxi bat, eta listo. Ez pasarete, ez dela egia esan, oso politia egiten da, gaur egun horren moda daudena, sala, gero olako berdian, olako irla txikitxo bat zukaldearekin, ero maila izatea, olako,
dakit, elkar, muga sala eta sukaldean artean, baina dena ireki izatea oso polita da. Baina nire ez da praktikoa da. Kozinatzen den etxe batean behintzat, ez da praktikoa. Eta nire etxean asko kozinatzen da, beraz, sukaldia itxita. Eta nire gustatzen zer zen. Irratia jarri eta sukaldian bakarrikan lasai egon. Nire kontukin, irrati pixat entzuten da. Kozinatzen egonean, gustu egoten ez. Irakiten daukagu hau, eta gutxi gora bera, ordu erdi, patatain arte. Patata ordu erdian ina izango du. Gero kipula atera, birrinduko dugu baratxuri hauekin, eta ikusiko zuen zen modu erxa, porro saldak osoa jateko. Ze usaila daukagun sukaldian, ez da izue, ze plazerra dan. Ni sukalde honek, plater simple hauek, betikoak, gure sukaldekoak, betidan jan izan diena gure etxetan. Garaikua gaina, hau bai dala baita, kilometro zero, bertako porrua, bertako txerrikia, patata bertakoa, dana bertakoa. Goxua, garaikua gaina oine, erki sartzen da, baskaltzeko, era faltzeko. Bitu, bikotia, ni gehiago izango, hau gustatuko litze, baskaltzeko bai, baina ni holako baraskik eta afaltzeko gustatzen zaizkit, normalia. Erki sartzen zaizkit, holako katiluka bat hartzen duzu, eta kasu honetan, bueno, platerkada batekin, saieskia izan da, plater bakarra. Bueno, behira nola geratzen den kipula azkenean. Honek tontoka, ordu bat badarama hemen. Egosten. Orduan, kipula hau, era bat egin da daukagu. Ikuste zuen, sartzen dut hemen, eta apurtu egiten da dana. Eta oin, ingo diguna da, hoxe, baratxuri haue pixka gorrituko ditugu, eta gatzez eta probatuko duzen moduz dagoen, baina saieskian ikuste du dagoeneko, bai, ikuste duzu, xamurra geratzen da. Eta ematen dio zapore bat, lekakin da ni baina porrosaldarekin, eta guk saieskia erabile dugu, baina esan bezala, hau makaiauarekin ere ikusgarria da. Eta makaiaua, inbaduzue, gatzak entzeko uretan pasatu zuen, azkenengo ur hori gorde pixkat eta pixkat botaio zue baita. Ez dena, baina pixka botatzen badio zue, emango dion grazia eta ikusgarria da. Eta errezeta zarren artean ez dago, hau nirea da, Eta lehen, menua eta zitze egiten du, egon gala, esan dugula menua non da, bistro. Bistro hitza gaur egun, ohikoa da, jatetxetan menu bistro. Hori rusoak, Napoleon garaian da, Parisen da sartu zienen, jatetxetara juten ziren, eta esaten zuten, bistro da askar. Hola eskatzen zuten, da orduan menu askar bat izaten da, normalien bistroa holan ez da izaten, jatetxe elegantetan gaur egun juten bazaetea, badaukazu, Nik aurreneko aldizitxe hori entzunean, zornotzen izan zen, Beñato Armatxean jauri barria jatetxean, eta zen egozu, kartara ero bistro menua da. Zer? Menua, bistro hau da, eta bada pixkat elegante haua. Eguneko menua baino beste 2.0. Eguneko menua 2.0, hori da bistro. Bale, ez utzi gehiagi gorritzen, olio baratxurik, zebestela, gero, mikastu egiten du. Eta baina hemen, zu festa, ondo birrindu, eta esan bezala, hone balio dizu, gaina, oin, hemen, apur bat, ikuste duzu ez da oso lodia, gehitzen dionean kipula hau, pure hau, baratxuri olio, eta kipula pure hau gehitzen dionean, lodituko zaigu, eta hartuko du, gure amonak eta prestatzen zuen porrosaldan testura lodi hori, eta beira. Hau da arrazoia. Hemen ur pixka botako jo, dana barrura, hemen ez da, ezer usten, gatzez probatu, eta ikuste duzue, nola beste gorputz badaukan. Hau ja krema bada, hau ez da, ja, porru salda ez, hau da porru krema ikusgarria. Gatzez, aber zen moduz probatu behar dut. Gatz pixka botako ja. Ez du behar gehiago.
Eta kasu honetan, saieskia ibili duana freskua, Vale? Vale. Ba, platerka on bat, aitzakiarik ez izateko gero, gozekin gatu garela? Ez. Hau joten moduzu, goze gutxi. Eta, bira, hau, bira, pena, bihar datozela Ibarrako piperranak. Hau, Ibarrako piper pusketa batzukin gainetik ere, egon gozan, ikusgarria. Perrexil pixka botako diot, apaintzeko. Honeke, telebistan gaude, ba. Eta honi oso ondo geratzen zaio, Kepa Freire izan genduen hemen, eta makaia hau, egiten duena, bueno, makaia hauek eta ketzen dituela, izokina, atuna, ba, oliba olio ketua beraiena. Txorrota da botatzen diezu honi, eta, ikusgarria. Eta gero bakoitza nahi duena, hau nahi bazu etxean, klasiko handi bat ni lehen jaten ituen, txikitu holan ta sardeskarekin, eta ze ostra, etxean bezalen behar. Porru patata zen jandia beti, bizi guztian. Holan, ez? Holan egiten dut atzeganean. Exactamente. Holan, txikitu, umia iguko lan ematen diogu bebe. Baina hone dauka hori, gehigarria, plusa, saieskiana. Hoi, jain politia ez da, baina hau. Eta bitu, saieskia, bera bakarrik, nola, zeharrez soltatzen den, Ikusi zua? Ba, hau ja da, puntu estra bat. Animatu horrela, makaia barekin, gabe, baina jan porrosaldak, jan gure baratzetako produktuak, jun merkatura, erosi, gure baserritarrei, eta kozinatu mesedez. Agurpen egoaz.